Bueno, egiten da 15 behin egiten da rugby topaketa bat. Gipuzkoako Errioxa eta Naparroko taldeek elkartzen gea. Eta normalen egiten da bi lekutan. Bat egiten da bi sede egiten die, talde batzuk juten die sede batea eta besteek bestera. Sorteo egiten da eta tokatzen da lekura, hautzagoten gara jokatzea. Azkenen minusa amabik oraindik ez dago kompetizioik, orduan egiten die topaketa batzuk. Elkarlanen egiten dien topaketak. Gaur elkartu gea 4 talde. Etorri die Errioxatik, etorri die Gasteiztio, bera Donostikoa eta gu Ordizi. Bueno, topaketaren helburua azkenen da jokalarik disfrutatzea eta hemendik urte batzuta jokalari horiek goiko mailatan jokatzen egotea. Ordizin eta Goierrialden, errubie nahiko ezaguna da. Tolosaldean bere garaian egon zan Tolosan talde bat eta desagertu egin zan. Orduan, guk nahi deguna da beste herri batzuta errubie eramatea eta ezagutzera eramatea. Bakarrik ez darela beste kirol batzuk errubi ere existitzen dela, kirol polit badala eta engantzatzen duena. Eta edo zeinek etorri daik probatzea Ordizira, entrenamentu izan ditugu ostiraletan, bostetan, eta igandetan egiten digu 9 ez badago topaketarik. Edo zein etorri daik probatzera, ez dauke inogu konpromisut. Probatzen du, gustatzen bazaio geratzen da, eta bazaio gustatzen, ikustera etortzeko. Azken maite, azken bizi, bizitzan zoroa. Gea Ordizi rugbikok eta etorri gara torneo bat jolastea eta ondo pasatzea. Kontatu jatzen pixkate, zene kontra jokatu duten. Oengoz bera eta La Rioja eta nahi kondea jolasten oengoz. Bat irabazi eta estea galdu. Eta gure entrenadoreak esan digu bigarren partidun ondo jolastu dula, baino presio gehiago behar deula. Imarreuke deula. Nei iruditzen zait denak ondo jokatzen deula. Denak gutxora era berdin jokatzen. Baina oso bajuk die eta bestatzuk altuk berak ondo jolastu. Berako oso oegoien normalen partio gehiago iraztituzte. Hemen daude batzuk zaharragok, urte bat zaharrago eta urte bat gaztegok. Eta guain daude hemen batzuk jolasten kristora hondik dira. Zuaren inguruen, izilik gaba, itzaldi ikusten dire, eluzerako txartela alkar. Gu beraberako taldea gara eta etorri geha honea disfrutatzea, plakatzea eta tornea jolastea. Orain gure taldeko berekoak gazteen kontra jolastiko dugu eta orain gure txanda da jolasteko uste eta Ordizen kontra. La Rioja eta pila bat talde da guzeiatzen gara plakatzen eta aurralde gunea bazi torneo. Etorri gara jolastea, disfrutatzea eta alba dugu irabazteko. Nahi dugunien, nahi duguleko, azke maite, azke bizi, bizitza. Gu gara Gastei taldekoak eta etorri gara partidu batzuk jokatzera. Irabaztera. Jokatzera. Eta ondo pasatzera. Daukagu neska bat lesionatuta, baina mutil asko daude neska gutxi, baina ondo moldatzen gara. Eta gainera beste ekiputan bakarrik bi neska gaude eta ekipo honetan neska asko gaude neska izateko eta rugbira jolasteko. Ez da oso normala izatea neska eta rugbira jolasteko. Errugbia da mutilen eta neskentzako kirola. Zergatik, berdina da, ez que imaginatu. Neska nahi duela ikasi rugby. Ikasia du, jolastu du, partiduak egin alditu eta... Eta inork ez dio ezer esan behar. Zeren bera aldu. Eta, jazta.